bueno, Piztu Bilbo duela urte bat, gutxi gora bera batu ginen, herri mugimendu ezberdinetako jendea. Printzipioz oso kezkatuta geundelako Bilbok hartzen ari zuen norabidearekin. Oso garrantzitsua ikusten genuen gure ardatzean hiri eredua kuestionatuko zuen eragile bat sortzea eta eraikitzea, eta horretarako batu ginen. Hain zuzen, ba, eztabaida, salaketa eta hausnarketa egiteko hiri ereduaren inguruan. Baita gure hiri eredua bebai agertarazteko eta erakusteko. Ba, horrelako makroebentu batek hainbat eta hainbat ondorio dakartza, asko kuantifikatu ditzakegu eta beste asko joango gara gertatzen den heinean konprobatzen, ez? Azkenean batzuk ikusgarriak dira eta beste batzuk ez hainbeste. Baina oso argi ikusi duguna da nola dakartzan lanaren prekarizazioa, lan asko oso denbora gutxian, horrek gero uzten duen utzunearekin, eta zabor kontratu nahikotxo edo guztiak. Baita ere ez dugu bakarrik MTV-arekin ikusi, adibidez rugbyko finalarekin edo Red Bull jauziekin ere ikusi dugu nola Bilbo edo Bizkaia eredu elitista horren barne geratzen den jendez masifikatu egiten den. Kontrolez jositako kaleak, bebai, poliziaz betetako kaleak aurkitzen ditugu egun hauetan Bilbon, ezinezkoa egiten zaigu gure bizimodu arrunta aurrera eramatea. Eta azkenean makroebentuen ondorioa epe luzera bebai, turismo eredua nola sustatzen ari diren eta nola adibidez Airbnb bezalako alokairuekin gure auzoetan bizitzea ja zaila egiten zaigun eta askotan alde egiteko premiarekin ikusten dugula gure burua. Ba, azkenean guk aldarrikatzen dugun hiri eredua azpitik eta auzoetatik eraikia izan behar dela uste dugu. Herri eredu feminista, non emakumeok espazio librean bizi gaitezkeen eta espazio publikoa ere okupatu dezakegun libre eta eroso sentituz. Ez merkantilizatua edo ez kapitalista eta herrikoia pertsona guztientzako egina, ez? Kolore guztientzako egina ere bai. Azken finean, MTV-ak bezalako makroebentuek ere sustatzen dutena da hiritar, txuri eta aberatzaren isla. Eta, bueno, azkenean guk behetik, elkartasunetik eta auzoetatik eraikitzen dugun herri eredua defendatzen dugu. Ba, bueno, antolatu gendun duela hiru aste 11 botseguna, herri Pakaian, non kontzertuak, mahainguruak, aurrentzako tailerrak, eta herri mugimenduak ere ba, euren proiektuak azaldu zituzten. Aste honetarako egitarau nahiko potentea daukagu bebai, gure lehenengo zita azaroaren batean izango da, ostegunean, arratsaldeko 6etan kale jira musikatua daukagu Etxebarrieta plazatik, gero ostiralean, 5etatik aurrera Jule Goikoetxeak dinamizatuko duen mahainguru bat antolatu dugu, eta larun batean ere guerdiko 12etan bizikleta martxa antolatu dugu, hiri osotik joango den bizikleta martxa. Arratsaldean 6etan Eliptika plazatik mobilizazio deia egin dugu, non bizimodu guztiak erakustarazi nahi ditugu mobilizazio horren bitartez, eta igandean Piztu Ezkerraldeak antolatuko dituen deialdi guztietara atxikituko gara eta atxikitzeko gonbitea ere egiten dugu.